Inak eta murruak erakutsiko dizkiogu elkarri, azala eta erraiak. Gure etxea ez dela gurea baizik eta aurre besteratuen bizilekua dela une batez ahazteko. Konturatu gabel duko diegu esku alkarri. Izar artean elkarra aurkituz. Norberaren mundua ez duela norbera kosatzen. Bere beldurrek osatzen dutela ulertuz. Iraganagara, bihotz deserrituak, aberririk abeko gorputzak. Gure zeru berunari utzi eta hies egiten uzten ez diogunak lehenago hitu naiz bizitzera geratzen zaizkidan eldulekoak eta promesa lauzuak zenbat zera baino lehenago hitu naiz besten bitartez bizitzera zaurietan indusketa egitera baino naiz gure barrena atzerria da eta besteena aberria Zugana aurbiltzen aizain hainean irekitzen zaizkit zauriak, urratzen zait ankartea, osmintzen zaizkit besoak. Ez ditut gauza kulertzen zugan aurbiltzen ez banaiz. Iesean bizinaiz, neure buruaren gatik iesean, ezin ezkoa den bakarra. Ilunak, arrapatu eta egiten ez dugunaren damua kartzen digunean barrena. Zera begirako zoniontasuna da gurea, zoriontasun mutua, bisutxak ekarretako maitasuna. Ez daki zer galdu duna, noiz eta nola. Ez daki zu galdu zaitu da nire isialdi batean. Zein da berri urbiltzeko behar du da naitzakia. Baina zuk, badaki hau ez dela maiten, eta ez dela maituko. Maitasuna da norbera bere bihotzean gordezin dezaken hori. Itzigabe, isterik ez dakil maitatzen.